Aste honetan, ibili gara Zientzia, Teknologia eta Berrikuntza Planaren eguneratze lanekin. Eguneratze honen ondorioz, 5 zutabe definitu ditugu. Berrikuntzarako, Zientzia, Teknologia eta Berrikuntzarako 5 zutabe. Lehenengo zutabean aztertzen dugu kualifikazio handiko pertsonen gaia. Kualifikazio handiko pertsonik gabe ezin daitekela ez abangoardiako zientziarik egin, ez teknologia aurreraturik, ez da ganorazko berrikuntzarik. Bigarrenez, abangoardiako zientziaz aritu gara, eta hor alde batetik baloratu dugu eta konsideratu dugu zientziaren piramidea, nola dagoen osatua, bestetik programa orokorra, zientzia sustatzeko programa orokorra, eta hirugarrenik ikur estrategia. Ikur estrategia berezia da, hor jaso direlako estrategiko jotzen diren lan esparruak, zientzia lan esparruak. Hirugarren zutabea, industria lehiakortasuna eta teknologiari dagokio, eta hor jaso ditugu industria planean definitu diren bi alorren sektoreak. Bata da sektore traktoreak, gure ekonomian traktoreak direnak, eta bestean sartzen dira sektore emergenteak, hasten ari diren sektoreak. Laugarren zutabean berrikuntza politikak jaso ditugu, batetik bere garaian aurkeztu genituen berrikuntza itsasargietan islatuta daudenak, eta bestetik berrikuntza eraldatzailerako bestelako ekimenak, oinarri teknozientifikorik ez dutenak. Eta bosgarren zutabea komunitateari dagokio. Komunitate arloan berrikuntzarako esparru handia dagoelako, eta gure helburua komunitate zentzua, komunitatearekiko sentipena sustatu nahi dugulako.